Apa, bikote! Arratsaldeon, gure sofara. Ongi etorri bikote. Bueno, bikote, baina berez beste vagina bat ere badago, ezta? Itziar horreta Bizkaia. Hori da. Gaur ez da etorri, baina hemen balego bezala, ezta? Bai, gure bihotzetan. Bai, horixe. Intza, vaginaren bakarrizketak jantzita egon arren emakume asko biluzten dira? Bai, oso, biluzten dira era bat. Ze azkenen hori emakume edo vaginadun pertsona pila baten testigantzetan dago oinarrituta antzezlana, eta testigantza horietan biluzten dira era bat. Tabua da oraindik, horregatik eraman behar da, oholtzara, humorez, gai hau, Ainhoa? Bai, oraindik tabua da. Niri pertsonalki gertatu bastan gauza bat, antzezlan hau prestatzen da, bueno, gure hartin beha hitz egin da gero eta hori guztiaz. Guk badaukagu pentsakera jakin bat, bakigu lan jakin bat egin behar dela, lan asko eginda, ez, gaur egun, baina asko dago egiteke. Nik nire konplexu asko gazen jo topo, ze esan bezala ez, vaginaren bakarrizketak di hauek, eta emakume asko azaltzen diz, antzezlan antzear, ez, monologo txikiak agertzen dira, eszena txikiak agertzen dira, emakume ezberdin asko agertzen dira, eta nik empatizatu dut konplejo askokin, bueno, bebai gauza positibo askokin bebai, ez? Dakagu pixka danetik, eta egoera batzuk, bueno, pixkat lotzagarri xatiz, eta horrek sortzen da pixkat barreguriro tentsio punto bat, beste batzutiz oso naturalak, ez, danetitak hau. Eta emakume bakotxagaz empatizati oso horreza da, modu bata ero bestea, ze danok be ez gaz egunero pertsona bardine, emakume bardine, vagina bardine ez gaz egunero, edo vaginadun pertsona hori ez gara egunero, ez? Orduan, aurpegi guzti horiek bek geure parte dizela pentsatzen dut. Bueno, jendea gehiago jakin dezan, obra hau 1986an idatzi zen Estatu Batuetan 200 emakume inguru edo ezberdin egindako elkarrizketen bidez. Zein da honen atzean dagoen historioa, Intza? Hoxe, justu Idensler da idazlea edo sortzailea, eta berak ikerketa hori egintzun, edo elkarrizketa horiek burutu zitun, eta gero ikusizun, ze testigantza ezberdinak edo topatzezian hor, eta hori erabakizun berak, hasiera batean berak bakarrik, holtzara eramatea. Ordean, berak gorpuzte zitun, hainbat eta hainbat bizipen eta pertsona horien hotxak edo, ez, holtzaratu zitun. Eta gero erabakizun antzezlan formatu batean, ez bakarrizketa formatuan, bi pertsona edo 3 pertsonekin, aurre ematea, eta hori da gu kartu duen testigua, edo? Pentsa, ez da, 86tik geroztik antzestua izan da, zenbat aldi, zenbat hizkuntzetan antzestua izan den, Ainhoa, 2023an oraindik ere indarrean dago gaia. Bai, oraindik ere, bai. Hori be gauza kuriosu izan da, ez? Guk ikusi gendunin testu eta hitzein gendunin bai Begoña zuzendari xagaz eta txalokoekin, esan gendun, ostras, ja, badauzke urte batzuk, ez, antzezlanak. Igual bueltan bat emon beharko gako, ez, testuari, gero dana dela eta... Eta eman dizkio zute buelta batzuk? Bai, baina pentsa baino askoz begitxi haua. Ze izan zan irakurten hasi eta esati, ostras, Pedrin. Ondela, zenbat urte idatzi zan nau, eta ondiekan zelako aktuala ikusten da nau. Hori niri pertsonalki asko harritxu nitxu. Ni pentsaran askoz aldaketak gehiago handiko zinela. Zezan eban, ostras, baina ondela inbeste denpora idatziako testo bat, ja bizkat zaharkitxute egongo da. Gaur egun ja horre gauza guztia pasata dakauz beste puntu baten gazmeika zuen ez. Ez hainbeste. Nik bereziki hori konprobatu dut, holtzara ja eraman deunen, estrenuaren ondoren eta, publikoan bai ikuste dizu erreakzioekin edo jendeak edakan erantzunakin, oraindik, gaur egune badaukala balioa eta bai. Aurrera pentsa txiki bat dugu, etxekoekun batera, ikusteko vaginaren bakarrizketa. Ginekologoaren gana junta. Hain zeintxuelak diren bat horiek, soinian jantzi behar da. Titiburuak agerian utzita, igurtzite izute. Gankak pala gainean jarri behar. Ez aldi gainera ego behar Eta gero, espekulua. Bai, espekulua. Ez espekulua. Barruan sartzen dizkizuten pintza hotzoiek. Eta gero gainera esaten dizute. Aber, lasaitu vagina lastana, Lasaitu, nola lasaituko naiz? Badakitaztu pintza hotzoiek sartuko dizkiozula. Pintza horien berotu ditzatela, mesedez. Bueno, nekoa, tortura gehiagorik ez favorez. Kanpora tampoiak, pintzak eta tanga madarikatuak. Horiek okerrenak dira, horiek Espainia artean sartzen zaizkizuta, Bueno, hori da, etengabeko jario bat, ez da, Intza? Bai, ala da. Ez gehi, xiltzen antzezlan antzear. Ke ba? Eta esan duzue, testu batzuekin identifikatuta sentitu zaretela.
Oso. Bai? Bai, nik uste baietz. Bueno, antzeslan antzir, klaro, gu, hasiera baten agertzen gaz, aurkezlen modun, ez? Piskate publikoari gonbidatuko dutza hau, bueno, vaginataz hitz egin behar dugu, ez? Piskate gonbidapen hori lusatzen dutza hau. Eta gero hasiko gaz ja, emakume ezberdinan historixak kontatzen da. Gu murgilduko gaz, emakume hoien azalin, ez da? Eta adin guztixetako emakumek edo vaginadun pertsonak agertuko dizor. Orduan, bueno, eske benetan. Bai, eta gero testigantza horien atzian ere daudela emozioak. Bai. Beldurra, lotxak, lehen Ainoak esan duna, ez dakit, gauz pila bat. Orduan hori denak bizi izan ditugu, gure gorputzarekin dakaun harremanean, edo gure genitalekin, edo. Orduan, era batea edo bestea, identifikatuta sentitzezea. Bai. Hasiera batean aurkezle bezala hasten zaretela esan duzu Ainoa, 3 aktore zarete, azken finean, ezta? Bakoitzak zuen paperarekin intza, zein da zure papera zuk, zerena egiten duzu? Bueno, berez pila bat. Asko, bai. Bueno, ez dakit momentu baten aur bat naiz, hau eta aurra gaina hasi egiten da, antzeslean zehar, orduan 5 urte, 10 urte, nerabe bihurtzen da, gero, ez dakit, bueno, terapiara dijoana ere bai, bueno, pila bat. Bai, ze 200 testigantzek askorako ematen dute, ezta? Askorako. Pila, bai. Ainoa, zuk zer egiten duzu, edo zu nor zara? Nortzuk zara? Nortzuk naz. Jo, ninaz, depilazioin genitalan ingurun, bai, berba itxen da ben emakume bat naz, esperientisa jakin bat eukirotelako horregaz, sexualki hitz egin da. Gero bebai naz, terapeutaz, vagina terapeuta naz, bebai, vaginaren taierra eramaten da ben terapeuta naz. Askoak izu. Super hippie naz, bai naz danetik. Gero, mutil bat beba naz, Bob. Ah, klaro, egia da, baita ere. Mutil bat beba naz, danetik naz, bai. Gero prostituzioin lan etxen daben emakume bat beba naz, danetik naz. Asko, abuztuan estrenatu duzue, Donostian, zer moduz joan da, ze harrera izan du? Ba, oso ondo, bai, karo, ni behintzat, beldurrez neon, justu da gaina antzeslan bat aurretik ere euskeraz ere holtzaratu dana, eta bere rekorridua izan zuen. Orduan, batetik zan, publikoak berriro ere nola jasotzen duen, zeia igual ikusita dauka, eta gero, konparaketak ere badakizu ez, hor daudela beti, edo agian ez da hurbilduko ikusia dakalako, eta ni atean nintzen pospozik, jendea, beteta antzokia, eta jendea gozatzen. Egixera eta bebai, ondala 13 urte inzan euskeraz, ez? 12 bat urte ezin zuen bardine gu, aktore bakotxe diferentire, bakotxak beran esentzixia aportako dau. Natxeta zuzendari bardine izan, konpainisa bardinak taularatu antzeslana, aktore diferentigaz, orduan bakotxak beran gauzia aportatetza, ez? Ez da antzeslan bardine, natxeta testo bardine izan duela 12 bat urte intzana, edo gaur egun etxinari garen. Itziar Garmendia eta Ainoa Garai. Bai, orduan, klaro ez, kasu pixu hori de, eta jendea ez bako guztain gure ikuspuntu, edo guk zelan azalaratzen duen, ez, pixka zalantza hori badago, ze arrakazta kreston aukiban talaratu zen momentu, orduan, egizan oso pozik. Donostian duzu estrenaldia, egin duzu estrenaldia, eta orain Euskal Herrian zer ibiliko zarete? Bai. Dataren bat edo horrela esan nahi duzu, hemen azpian ikuste ditugu, zarauz, bere ala? Bai, zarautzen dakau, bai. Gaina, ni zaraut asko guztain gaztain burzu bat zarauztarra. Etorri zatxetzen da, no? Azaraut 15 Lazkao, 18 Olasti, eta ondoren, Onjarbi. Hori, eta 2008 launtzirria badazkagu gexa, ondiokan manaldixak ateratzen ari diz. Momentuz dakau martzuko kalendaxu dakau superbeteta, baina segi kontratatzen. Martxua hori oikoa izaten da, ez da? Bai, osoikoa, bai. Eta eskertzen da, baina hilabete guztixetan nahi dugu lan. Eta aipatu dituzuen lotxak, beldurrak, kezka horiek publikoak ere sentitzen ditu, zuen obran zehar? Bai, nabari da, gaina da justu antzeslan bat, publikoakin asko interaktuatzeuna eta publikoari zuzentzen dio dizkio testigantzak. Orduan jaso egiten dezu ere, bai, testigantza horiek bakoitzak edo publikoko jendiak nola jasotzen duen, ez? Barre txikiak eta... Barre txikiak... Itzako politxe baki zertan publikum. Antzerkixan, dana dago ondo, ez dago ezer gaizki. Zu nerviosoi pintxeza zenin, egon zenke zer ixo, barrez hazezenke. Igual, egoera bat, desero oso baten aurrin, zelan reakzionatezun da. Ikusti antzerkixan, antzokixan, barrun, genti
utzi itxendala eruten, laga itxendala eruten, eta derrepende entuzenkela barre bat, igual ez da nien oso zuzena barretzi, edo derrepende ikusti, bum, energixaldetik heltzen gatzule seriotasunik aragarrixe, horre kontraste guzti politxatizeo, katarsi efektua sortzen da, ez publikun artin ikuste eta hori, oso derrara antzeslan honetan hori gertatzen da, hori politxe da. Eta vaginaz dakarren pertsona asko betorri diz. Baita ere, oso ongi, hori eskaldetu behar nizun, nork joan behar duzuen antzeslana ikustera? Danak. Danak, Bai? Nori egingo dio on? Danei. Baita ere. Danai, bai, egixe da. Aurre estrenaldian gaina konprobatu genuen, hori vaginarik ez duten pertsona, bueno, ez dakigu ere, hori ere ez dakigu inoiz, ez? Baina, bueno, berez edo aurrez pentsatu da, hori, vagina ez dakaten pertsona askotxo etorri zian, eta harritu inginen horrekin ere. Eta gozatu zuten bai, eta ustet ere ikasi zutela asko, edo, bueno, bai, hausnartzeko tartea ere. Behar bada hori da, esaten zenuten aktuala dela, behar bada hori da aktualizatu behar izan den gauza gutxietakoa, ez da, vaginadun ez dun, ez, sensibilitate hori, ez da, gaur egun emakume edo ez emakume, hori da, eta zer da emakume izatea. Piskate horrei da nahi bai emontzauz buelta asko, kontzeptu aldetik, gero vagina, berabe bai. Ze vaginaren bakarrizketak eta monologo bako txina agertzen zizien vagina, ez? Eta vagina esaten zanin nahi esan dana genital guzti, ez? Baina, klaro, vagina zer da? Vagina, alua, senyoriti. Guia beste, isen gexa sartutzauz horrei eta definizioik esabe bai.